Energia eolikoa, haize energiaren bidez, energia sorkuntzan oinarritzen da, eta haize energia baino zehatzago haize abiaduraren ondorioz errotore mugikor bat, izan ardatz vertikal edo ardatz horizontalekoak mugia erasiz, sortzen den energian oinarritzen da. Eoliko izena, eolo jainko greziarretik dator, haizearen jainko greziarretik dator, eta gaur egun erabiltzen den energia berriztagarrietako bat da. Energia berriztagarri nagusietako bat, euski energiarekin batera. Historian, lehenengo energia eolikoko sistemak, lehenengo mendetik erreferentziatuta daude, hasiera batean organo bati energia edo organo bati haizea eramateko modu bezala, baina aurrerago mekanikoki izan garia xehatzeko edo beste prozedimendu batzuk egin alizateko erabiltzen ziren. Hasiera batean, 7. mende inguruko erreferentziak daude, ardatz vertikaleko turbina batzuna, ardatz vertikala esan nahi duna da, ardatza vertikalean jarrita eta palak edo elementu mugikorrak bere inguruan daudela eta bere inguruan ardatz vertikal horrekiko biratzen dutela. Aldiz, ardatz horizontaleko teknologiak edo ardatz horizontaleko turbina eolikoak 12. mende inguruko referentziak dauzkagu lehenengo turbinenak, eta turbina horiek ere garia xehatzeko erabiltzen ziren hasiera batean eta baita ura ponpatzeko ere. Kasu hortan ardatza horizontalean jarriko litzateke eta mugimendu birakorrak ardatz horizontal horrekiko biratzen dute. Nolabait Onkixoteren liburuan agertzen diren erreferentzia horiek izango liake lehenengo turbinen edo lehenengo sistema eolikoen erreferentziak. Aro modernoan berriz, eta ja 20. mendeko 2. erdira etorrita, 60. hamarkadan, 70. hamarkada inguruan, Dinamarkan lehenengo 3 palako turbina eoliko modernoa sortu edo aurkeztu zela esaten da. 70. hamarkadan ezarritako lehenengo turbina horiek 20-30 kilobatio inguruko turbinak izaten ziren, eta berezitasun nagusia da energia elektrikoa sortzeko diseinatuak zirela zuzenean eta ez hainbeste energia mekanikoa trasladatu ahal izateko. Beraz, energia elektrikoak, etxeak, industriak eta abar elikatu ahal izateko erabiltzen ziren turbina horiek. Kasu hontan, hasiera batean tamaina oso txikia zuten arren, txikia esaten dugu 5-10 metro inguruko tamaina bat, pixkanaka handitzen joan da. Eta handitzen joan dira gaur egun 20-22 megabatioko turbina bat izan arte, hau da gutxi gora bera 1000ko faktore bat handitu da potentzia, eta tamainan berriz 20-30 inguruko faktore batek handitu ditu sistemak. Gaur egungo palarik edo rotorerik handienen erradio hau da palen luzeera 120 metro ingurukoa izatera iritsiz. Azken hamarkadetako energia beharrak handitzen joan direnean, energia berriztagarriak ere energia berriztagarrien aportea ere handitzen joan da, batez ere klima larrialdiak izan dituen eraginengatik eta klima larrialdi horri aurre egiteko behar dugun isurien murrizpenagatik. Eta horrekin, lehen aipatutako turbina eoliko horien tamainak handitzeaz gain, turbina eoliko horiek instalatzen ditugun parkeak eta parken kantidadea ere handitzen joan da azken hamarkadetan. Oso esanguratsua da, batez ere, Txinan azken urteetan eman den hazkuntza, gaur egun daukagun energia edo potentzia instalatu eoliko osoaren 140 baino gehiago Txinan bertan daukagularik, eta hori azken urteetako gorakadaren ondorio izan da. Europan berriz, Alemania izango genuke nolabait liderra potentzia instalatuan, naiz eta erreferentzia nagusia Dinamarka izan, teknologiari dagokionean, lehen aipatu bezala, 3 palako turbina horien diseinua edo teknologia bertan hasi zelako 70. hamarkadan. Dena dela, Espainiak berak ere potentzia instalatu handia dauka, naiz eta azken hamarkadetan hazkuntza hori oso txikia izan den, edo geldirik egon den momentu batzutan, eta EAE-ri dagokionean edo Euskal Herriari dagokionean Nafarroak badauka potentzia instalatu desente handia, bere energia elektrikoen beharren zati handi bat energia eolikotik ateratzen duelarik, baina EAE-en edo Euskal Autonomia Erkidegoan oraindik ere oso energia kantitate txikia lortzen da energia eolikotik. Dauzkagun parke kopuruak azteko gutxi dira, turbinak txiki xamarrekin egindakoak, ondela 15-20 urteko teknologia da oinarrituak, eta beraz, megabatio erdi, megabatio bat arteko turbinekin egindako parkeak dira gehienean,
Eta horrez gain, turbina edo parke oso zarrak dauzkagu. Hau da, 20 urtera iristen ari direnak edo 20 urte gainditu dituztenak. Horrek esan nahi du, hemendik gutxira beraien bizitza bukatzear dagola. Hau da, berriz ere konponketak egin beharko ditugu, birpotentziazioak egin beharko dira, parke horiek berritu beharko dira, edo erabat desmantelatu eta jaso egin beharko ditugu. Energia eolikoaren hazkuntza hori bi esparru nagusitara zabaldu da, lehen aipatutako teknologia horizontal edo ardatz horizontaleko teknologian oinarrituta. Alde batetik lurrean edo onshore teknologia zabaldu da, mendietan, basamortuetan, herri eta hiriguneetan ere bai kasu konkretu batzutan, zabaldu delarik turbina, batzutan turbina isolatuak eta bestetan turbina askoz osatutako parkeak. Kasu hortan, teknologiari dagokionean, mundu guztiak ezagutzen ditugun dorre hoien gainean jarritako errotoreak izango lirateke, hirupalako sistemak dena aipatu bezala, eta gaur eguneko potentzia mailak 6 eta 8 megabatio inguruko potentzia maksimotara iristeko gaitasunak erakutsi da lurrean, hau da onshore teknologian. Baina, eremu onshore edo lurreko eremu horiek pixkanaka agortzen ari den neurrian, baliabide nagusia daukaten gune horiek jada parke ezberdinez osatuta daudelako, edo baliabidea izan arren babesgune ekologikoak direlako, edo hirigune, edo biztanleria kantitate bat bizi den guneetatik gertu daudelako, nolabait gune horiek edo gune egokienak diren horiek agortzen ari dira pixkanaka. Eta beraz, parke handiak jartzeko lekuak munduan lurrean bukatzen ari dira. Gero eta gehiago ikusten dira parke txikiagoak lurrean, mendi txikietan, 5, 10, 15 turbinako parke txikiak eta potentzia maila altu xamarrekoak bakoitza. Baina, esan bezala, eremu horiek agortzen ari direnez, bigarren esparru bat zabaltzen ari da azken hamarkadetan eta bigarren esparru horren barruan azken urteetan teknologia berri batzuk. Eta itsasoari buruz ari gara. Hau da, lurreko eremu horiek agortu orduko, itsasorantza mugitzen ari da energia eolikoaren hazkuntza hori. Eta oso nabarmen, etorkizuneko proiekzio guztiek esaten dute, hazkuntza handiena itsasorantz emango dela. Teknologia ezberdinak erabilita. Azken urteetan, 30 aldiz biderkatu baldin bada potentzia, nolabait, urrengo 30 urteetan, eta batez ere klima larrialdiari aurre egiteko isurien murrizketa hori kontuan izan da, beste 30 aldiz handitu beharko litzateke potentzia instalatu. Eta horiek dira dauzkagun gaur egungo proiekzioak. Eta 30 aldiz handitze horren barruan itsasoak sekulako papela jokatuko du. Eta itsasoari buruzari garenean, edo itsasoan instalatu beharreko turbinei buruzari garenean, bi teknologia nagusi desberdintzen ditugu. Alde batetik, itsasondoan finko lotzen ditugunak, eta kasu honetan, diferentzia handirik ez daukate lurrean finkatzen ditugunekin konparatuta, lurrean finkatu ordez, itsasoan edo itsasondoan finkatuz. Egia da finkatzeko teknologiak eta sistemak konplexuagoak direla, egia da garestiagoa dela teknologia hori aurrera eramateko behar diren logistika arazoak eta bar daudelako, baina hein handi batean teknologia oso antzekoa da. Kontua da, nolabait turbina finko horiek edo itsasondoan finkatzen ditugun turbina horiek sakonera maksimo bat arte onargarriak direla. Hau da, normalean 40 metro inguruko sakoneretan jartzen dira, edo 40 metro arteko sakoneretan hobeto esan da. 40 metrotik gora, plataforma flotagarri batzun gainean ezarri behar izaten ditugu turbina horiek. Eta plataforma flotagarri horien gainean zailtasunak pixka bat handitzen dira. Kontua da, plataforma horien gainean jartzen ditugun turbina horiek ahalbidetzen dutela itsasakonera askozera handiagotara iristea. Gaur egun planteatzen diren prototipoen artean 100 metro arteko sakoneretan lanean ari dira jadanik, prototipoak eskala txikiagokoak izaten dira, naiz eta turbina oso handiak izan, 2 megabatio eta 8 megabatio artekoak gaur egun, naiz eta proiekzioek dioten berehala 11, 12, 15, 18 megabatioko arteko turbinak jarriko direla plataformen gainean, eta proiekzio horiek berdinek diote 800.000 metro arteko sakoneretan lan egiteko gaitasuna izango dutela. Horrek nolabait espazio oso zabal batera iritsi ahal izatea ahalbidetuko du. Eta beraz, orain arte geneuzkan lur eremuen muga horiek gainditzera. Eta hor, emango da nolabait, lehen aipatzen genuen 30 aldiz handitu beharreko
potentzia askuntza nabarmen hori. Noski, potentzia altuagoak ahalbidetze horren arrazoi nagusietako bat, haizearen baliabidearen kalidadea da. Hau da, lurrean haizea daukagun momentuan, lurrarekiko ematen diren interakzio horiek eragiten dutena da turbulentzi efektu dexente handiak ematea lurretik gertu dauden zonaldeetan. Eta beraz, nolabait turbina handi horiek lurretik altxatu beharra izango dugu metro batzuetara. Horrek esan nahi du dorre luzeagoak izan beharko ditugula. Itsasoan aldiz, itsasoarekin daukan interakzio hori, haizeak itsasoarekin daukan interakzio hori leuntxeagoa denez, turbulentzi efektu horiek murritzagoak dira, eta beraz, rotore guztiak, hau da palak, uretatik edo uraren gainazaletik gertuago jarri ditzakegu. Horrek torreak beraiek gutxitzera edo txikitzea ahalbideatzen du nolabait. Eta beraz, turbina handiagoak aplikatu edo instalatu ahal izango ditugu, dorreekin daukagun zailtasun hori edo altuera jakin batera igo beharreko zailtasun hori izan gabe. Turbinen tamaina handitzen doan enean, erronkak ere handitzen doaz noski. Orain arte, teknologiak gaur egungo turbinek izan dituzten erronkei aurre egiteko gaitasuna izan dute, eta turbina eolikoak gaur egun dauden energi iturri fidagarri eta konstanteenetakoak dira, berriztagarrien barruan dauden variabilidade edo aldakortasun horren barruan. Baina turbina handiagoak egite horrek erronkak ere handiagotu egiten ditu. Eta badaude onshore zein offshore teknologientzat komunak izango diren erronkak. Bi kasuetan turbina oso handietara iritsiko garelako edo jadanik iritsi garelako. Naiz eta offshore turbinetan esan bezala askoz ere handiagoak diren turbinak erabilia izango ditugu. 22-22 megabatio artekoak planteatzen dira gaur egunean eta lurrean berriz 6-8 megabatio artekoak. Beraz, biko faktore oso garrantzitsua daukagu. Baina dena dela erronkak oso garrantzitsuak dira. Erronkak izango ditugu turbina handi horiek karga oso garrantzitsua jasango dituztelako. Haizea abiadura handietan, material horiek jasan behar dituzten kargak edo indarrak eta tensioak oso handiak dira, eta beraz, beharrezkoa izango da, fidagarritasun oso altuak bermatzea. Fidagarritasun oso altuak bermatzeak esan nahi du alde batetik material oso resistenteak beharko ditugula baita ere, nolabait, osasuna, turbina horien osasuna, denbora errealean neurtzeko gaitasuna daukaten sistemak, eta hori deitzen diogu monitorizazio sistemak, ematen digutenak denbora errealean zein dan turbina horietako osagai ezberdinek daukaten egoera edo osasuna. Hau da, jakin ahal izateko, ia gehiegi degradatzen ari diren, gutxiago degradatzen ari diren, jarraitu dezaketen orain arte bezala operatzen, ala mantenu lanen bat behar duten. Logistika arazoak ere izugarriak dira. Tamaina handitzen denean, garraiorako zailtasunak ere izugarria handitzen dira. Batez ere lurrean, baina baita itsasoan ere. Eta hain zuzen itsasoan turbina handiagoak izatearen edo turbina handiagoak posible izatearen arrazoietako bat, garraiorako daukagun erraztasuna da. Itsasontzi bidez garraiatu ahal izango ditugulako osagai oso handiak. Eta lehen aipatu dugun lurralde edo lurre eremu zai horietan, mendietan, garraioa iristen edo garraio handiak iristeko zailtasuna dituzten basamortu edo este eremuetan komponente edo osagai handi horiek ezingo ditugu hain garraiatu eta aldiz itsasoan itsasontzi bidez errazago izango da garraioa. Nahiz eta beste zailtasun batzuk etorriko diren logistikoki. Horrez gain, izango ditugun beste arazoetako batzuk izango dira material berrien beharra hondakin kopuruagatik. Hau da, sortzen ari garen hondakin maila turbina edo parke bakoitzean izugarria izango da. Kontuan izan, nolabait, parke bakoitzak 20-30 urteko bizitza bat izango duela, eta bizitza horri bukaera bat emango espazaio ere beti izango ditugulako mantenu lanak egitea, beti izango dugulako berpotentziazio lanak egitea, lehenengo bizitza hori bukatzen denean, parke horietako osagai asko aldatu egin beharko ditugu, eta aldatze horrek esan nahi du, hondakin batzu sortuko ditugula. Beraz, hor daukagun erronka, zirkulartasunaren erronka da, ez da energia eolikoan bakarrik daukagun erronka bat, baizik teknologia ezberdinetan daukagun erronka bat, eta da, hasieratik, diseinutik planteatzea, zirkularragoak edo erabat zirkularrak izango diren materialekin egitea gure osagaiak, palak, dorreak, barruan doazen ekipamendu elektroniko guztiak, eta bar. Orain arte aipatutako erronka komun horiek, hau da onshore zein offshore turbinetan ikusi ahal izango ditugun edo gaur egun ere presente dauden erronka horiei, offshore kontestuak beste erronka batzuk egiten dizkie.
offshore kontekstua bera askoz agresiboagoa delako, askoz sakarragoa delako, haizea abiadura altuagoekin, urak eta batez ere itsasoko urak dauzkan arazo guztiekin, eta bar, eta bar. Eta beraz, erronka gehigarri batzuk edo lehen aipatutako erronka horien sakontze batzuk ematen dira askotan. Beraz, degradazio efektuak sakonagoak edo handiagoak izaten dira eta azkarrago ematen dira. Adibide nagusiena korrosioaren efektua izango litzateke. Izan itsasondora lotutako edo finkatutako turbinak, izan plataforma gainean, plataforma flotagarrien gainean ezarretako turbinak, urarekin kontaktu zuzena izango dute. Alde batetik, urazpian dauden konponente edo osagai horiek, dorreak, plataformak edo beste osagai batzuk, eta beste alde batetik, urarekin zuzenean kontaktua izan ezagatik ere, ingurune askoz ere agresibo batean egon behar horregatik izango dituzten zailtasunak. Eta nolabait uraren gainazaletik gorako osagaiei buruz ari naiz kasu honetan. Komponente elektroniko guztiak, palak beraiek, mekanikoki dauzkagun sistema guztiak, izan sistema hidraulikoak, izan abiadura kaxak, erabat mekanikoak direnak, eta bar. Kontua da, korrosio horrek degradazioa azeleratu egiten duela. Adibide bat jartzearren, gatzak edo korrosio horrek edo ingurune korrosibo horrek eragiten du palak askoz azkarrago degradatzea. Eta beraz, oso posible da, orain arte 5-10 urtean behin palak aldatu edo mantendu behar izatetik, 6 hilabetean behin, urtean behin, paletan mantenimendu eraiketa batzuk edo operazio batzuk egin behar izatea. Zein da horren bigarren nivela edo bigarren zailtasuna edo bigarren erronka sakonagoa, da logistika kontua. Orain arte logistikak bai instalazioan da bai mantenuan erronka desentekoa planteatzen dute onshore sistemetan, hau da, irisgarritasun gutxiko eremuetan zailtasun handiak daude bai instalazio eta bai mantenimendu horiek aurrera eramateko, baina itsasora goazen heinean are gehiago zailduko dira. Izan ere, bai instalazio eta bai mantenimendu horiek itsasontzieetatik bertatik egin behar ditugu. Eta horrek alde batetik mugatuko du itsas baldintza jakin batzutan bakarrik egin daitezkela operazio horrek, eta bigarren aldez, eta bigarren gauza mugatuko duena da, nolabait, itsaso gainean, itsasontzi horietatik egin beharko operazio horiek, pisu aldetik, altura aldetik, eta langileen segurtasun aldetik, muga oso zorrotzak ezarriko dituztela. Eta are gehiago, lehen aipatu bezala, degradazioa nolabait, askartu egiten bada eta sakondu egiten bada, mantenu beharra handiagoa izango da, eta mantenu beharra handiago bat eta logistika zailago batek nolabait erronka asko zailtzen du. Idea orokor bat izateko, normalean 10-15 inguruko koste bat, oda koste totalaren 10-15 inguruko koste bat estimatzen zaio onshore edo lurreko parke edo sistema eolikoi, eta aldiz itsasoan 25-30 inguruko, 25-30 inguruko koste bat estimatzen ari dira, eta oraindik ere segurtasun handirik gabe. Beraz, logistika, mantenimendua eta bar erronka handia izango da. Eta azkenik izango dugun erronka itsasora goazen heinean, batez ere plataforma edo teknologia flotagarrietan izango dugu. Izan ere, finkoa den heinean, mugimendu asko edo askatasun gradu asko mugatzen dizkiogu sistemari, baina plataforma flotante baten gainean jartzen dugu momentuan, itsasontzi baten moduan, plataforma hori mugitu egiten da. Eta mugitzen da 6 askatasun gradu ezberdinetan. Horrek esan nahi du, turbina bera ere mugituko dela, bai gora bera, bai atzera aurrera, eta baita rotazio batzuk ere. Eta horrek esan nahi du, rotazio eta mugimendu horiek kontrolatzen espaldin baditugu, sorkuntza nolabait zaildu egiten dela. Baina gainera, flotagarria den plataforma hori finko edo bere lekuan mantendu ahal izateko, alde batetik ainguratze sistemak ezarri beharko ditugu, ainguratze sistema horiek normalean kate batzuk izango dira, material ezberdinetakoak, izan altzairuzkoak edo izan material sintetikozkoak, eta horrez gain, energia elektrikoa, nolabait sare elektrikora integratzeko, kable elektrikoak ere flotagarriak eta dinamikoak izan beharko dute. Orain arte beti lurrazpian joango diren kableak izango dira, izan lurrean, hau da onshore edo izan offshore finkoan, kable guztiak lurrazpiraino joango direlako eta lurrazpien sartuta aterako direlako lurreraino, baina flotagarrien kasuan, plataforma flotagarri hortatik lurrean izango dugun konexio puntura, kablea dinamikoa eta flotagarria izango da, eta horrek zailtasun handiak planteatzen ditu. Teknologia eolikoari dagokionean, badauzkagu herrialde eta enpresa referente batzuk, lehen aipatu ditugun, herrialde referente nagusienak Dinamarka izango litzateke teknologikoki, lehen aipatu bezala bertan sortu zelako 3 palako diseinu hori, gaur egunera bat zabaldua dagoena. Eta bestalde,
instalazio aldetik gaur egun edo azken urteetan batez ere herrialde referentea Txina izango genuke. Txina ari delako bere parke eoliko hori zabaltzen beste edozein herrialde baino askoz azkarrago eta askoz sakonago. Beraz, gaur eguneko energia eolikoaren hazkuntza hori ez litzateke horrela izango, Txinak azkenengo urteetan izan duen papela jokatu izan ez balu. Euskal Herrian ere badauzkagu enpresa liderrak edo enpresa erreferenteak direnak. Izan ere, nahiz eta palan, diseinu eta fabrikazio aldetik azken urteetan Gamesa, mundu mailako erreferente bat zen Gamesa gure herrialdetik aldegin eta Siemensekin batu, gure herrian dauden enpresa nagusienak sektore eolikoan osagai txikietan lan egiten duten enpresak dira. Eta kasuentzu hortan, enpresa referenteak dira, proiektu handienetan parte hartzen dutenak, bai onshoreen kasuan, hau da lurrean instalatzen diren parkeen kasuan, eta baita ere edo batez ere izango nuke sistema itsasoko sistemetan edo offshore sistemetan. Bai finko, bai sistema flotagarrietan. Eta zentzu hortan, osagai oso ezberdinetan erreferentea diren enpresak izango genituzke. Bai abiadura kaxen diseinu eta mantenuan lan egiten dutenak, bai pitch kontrolerako sistema hidraulikotan lan egiten dutenak, palen mantenimenduan eta gainontzeko osagaien mantenimenduan lan handia egiten dutenak, sistema elektriko-elektronikoetan lan egiten dutenak, offshorera etorrita eta batez ere offshore flotagarrira etorrita, klabeak diren edo kritikoak diren osagaietako asko ere hemen diseinatu eta fabrikatzen dira kasu askotan. Izan ainguratze lerroetan erreferentea diren enpresa bat badago Euskal Herrian, izan konektore bereziak dena aipatu ditugun kable dinamiko edo flotagarri horientzat konektore berezientzat soluzio oso bakarra daukan enpresa bat baino gehiago daukagu hemen Euskal Herrian, eta plataformei dagokien ere, plataforma ezberdinak diseinatzen dituzten enpresa bat baino gehiago daude baita ere. Beraz, offshore zein onshore, baina batez ere offshore, erreferenteak diren enpresa asko daude Euskal Herri mailan. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, ikerketa talde bat baino gehiagok ere lan egiten dugu turbina eolikoen eta turbina eolikoentzat bereziki garrantzitsuak diren osagai ezberdinetan. Hasteko baliabidearen azterketan lan handia egiten da, bai baliabide historikoaren azterketan izan estadistikoki datuak ateratzen, modelo klimatikoek bitartez baliabide hori aztertzen, eta baita etorkizunera begira klima aldaketaren ondorioz izango diren aldaketak aztertzen ere, edo aldaketa horiek eszenatoki ezberdinen aurrean nolakoak izan ditezkeen aztertzen hobeto izan da. Osagaiei dagokionean, Mondragon Goi Eskola Politekniko barruan dauzkagun azpiegitura edo laborategi ezberdinetan zein metodologia numerikoak garatzen lan handia eginda azken urteetan. Eta ikerketa talde batzuk erreferenteak ere badira Euskal Herri mailan zein Europa mailan. Osagai horien artean egongo lirateke palen diseinua numerikoki simulazio bidez egiten dugu gaur egun, eta baita haize tunel ezberdinetan azterketa horiek eginaz. Bestalde, plataformen azterketa, plataforma flotagarrien azterketak ere egiten dira, eta orain dela gutxi, olatuen piztina edo tanke bat ere instalatu berri dugu gure instalazioetan, eta bertan egingo dira orain arte numerikoki egiten genituen azterketa guztien esperimentuak ere. Bestalde, ainguratze kate horien azterketak ere egiten dira, batez ere mekanikoki ainguratze kate horiek izan behar dituzten propiedade edo ezaugarriak aztertuz, eta beraien bizitza aztertu ahal izateko algoritmo ezberdinak sortuz. Eta azkenik egongo lirateke osagai elektriko eta elektroniko ezberdin guztiak, bai sorgailu elektrikoak, bihurgailuak eta baita transformagailuak ere. Eta zentzu hortan, Mondragon Goi Eskola Politeknikoan ere, badaukagu azpiegitura oso garrantzitsu bat, tensio erdiko laborategia izango litzatekena, Europa mailan erreferentea dena, eta segurazko laborategirik potentenetako bat izango dena. Horrez gain, fidagarritasuna lehen aipatu dugun erronka nagusienetako bat izaki, eta mantenimendua ere bai, bi arlo horiek ere asko aztertzen ditugu, bai onshore sistementzat eta batez ere offshore sistementzat. Azken aldian, fidagarritasun horiek aztertu ahal izateko, bai erreminta numeriko ezberdinak eta baita esperimentu konkretuak ere egin ditugularik enpresa ezberdinentzat. Proiektu europear bat baino gehiagotan ere lan egiten dugu gaur egunean, mantentze lan
inguruko estrategiak aztertu eta optimizatu ahal izateko, eta baita komponente elektriko-elektroniko horien fidagarritasunak bermatu ahal izateko ere. Eta azkenik, degradazio mailan eta zirkularidade edo zirkulartasun, materialen zirkulartasun mailan ere lan handia egin da azken urteetan. Palen degradazioari dagokionean, degradazio horiek aztertuz, nolabait kokagune ezberdinetako baliabideen eta ezaugarri meteorologikoen baitan degradazio hori zenbatekoa den edo ez aztertzen dugu numerikoki, eta degradazio horien eragina potentzia sorkuntzan aztertzen dugu haize tunelean adibidez. Eta zirkulartasunari dagokionean, palak izan dezaketen zirkulartasun maila aztertzen da, nolabait ikerketa talde ezberdinetan. Alde batetik, diseinu horiek zen materialen bitartez berritu beharko dirateken aztertuz, are zirkularragoak izan daitezen, eta bestaldetik, zirkularrak izan daitezen, palek beraien bizitza bukatu ondoren, egin beharko prozesu ezberdinak, eta material hondakin edo irteerako material horrekin egon ditezken aplikazio ezberdinak aztertuz. Teknologia eolikoak dauzkan erronkak ikusi ditugun horiek dianez, eta hemen Euskal Herri mailan enpresa pila batek teknologia eoliko ezberdinak garatzen dituztenez, azken aldian, eta batez ere azken urte gutxi hauetan, talentu behar handia ikusten dute enpresek. Enpresa asko dauzkagulako, proiektu asko dauzkagulako gaur egun eta are gehiago etortzea espero degulako, eta hoiek guztiei aurre egiteko, bai erronkei eta bai enpresek izango duten lan behar horri, talentua gehitzea ezinbestekoa da. Aipatzen dugun bakoitzean edo enpresekin hitz egiten dugun bakoitzean, behin da berez esaten digute, jendea beharko dutela, gaur egun behar dutela, baina etorkizunean are jende gehiago beharko dutela, sektore hortan prestutasuna eta prestakuntza maila oso altuak dituztenak.